Euskal Herria Bildu, tiene la palabra la señora Fullaondo La Cruz. Eskerrik asko, Mirenburu andrea, jaun andreak, arratsalde on. Ahalik eta talentu zientifiko eta berritzaile gehien atxikitzeko eta erakartzeko behar diren baliabideak eta neurriak sortu eta bultzatzea, bere buruaz harro egon nahi duen edozein herriren betebeharra izan beharko litzateke. Beti. Ez, edo behintzat ez bakarrik, pairatzen ari garen olatu erreakzionario eta ukatzailearen erantzun gisa. Baizik eta aurrerapen eta gizarte ongizate maila handiagoak bermatzeko modua delako. Gai horri dagokionez oso interesgarri egin zaizkigu, Milagros Candelak eta Andreu Mas Colellek 2023ko urrian Esaderentzat egindako analisiaren hainbat eduki eta bertatik hartu ditugu zenbait ideia. Horrela, eta inolako ikerketa zentro alde batera uzteko asmorik gabe noski, unibertsitateetan talentua atxikitzeaz, berreskuratzeaz eta erakartzeaz arituko gara gaurkoan nagusiki. Uste baitugu, unibertsitateek ikerketa jardueraren eragile nagusi izaten jarraitu behar dutela. Eta argi daukagu, horretarako, unibertsitateek ahalik eta ikertzailerik onenak behar dituztela irakasleen artean. Eta horiek atxikitzeko, berreskuratzeko edo eta unibertsitatera erakartzeko bidea, dagoeneko esana da, ikerketa programa erakargarriak, lan baldintza onak eta beharrezko baliabideak inbertitu eta neurriak hartuko direla bermatzean datza. La Ley de la Ciencia, la Tecnología y la Innovación de 2022 fija para 2030 un objetivo de inversión en I más D desde el sector público del 1,25% del PIB. Europa propone llegar al 3% del PIB en inversión total pública y privada en ese mismo año. Como ya se ha dicho, lo ha dicho mi predecesor, en nuestro caso se estima que la inversión total de la comunidad autónoma vasca, la más alta del Estado, será en 2025 alrededor del 2,37% del PIB y la inversión pública rondará el 0,75%. En el caso de Nafarroa, si bien no disponemos de datos actualizados, sí sabemos que es la tercera comunidad con mayor inversión en I más D, que alcanzó ya una inversión del 1,9% del PIB en el 2021. Y estas inversiones se han ido incrementando año tras año en ambos casos. Y aún a la vista de estos datos, que consideramos bien encaminados porque además evolucionan positivamente cada año, es evidente que para conseguir los objetivos marcados se van a necesitar más investigadores e investigadoras, tanto fuera de las universidades como en especial dentro de ellas. Porque en los próximos 10 años en la universidad se van a dar muchas jubilaciones que traerán consigo, o deberían traer, un importante relevo generacional. En el caso de nuestras universidades públicas, el 41,5% del conjunto de catedráticos y catedráticas y profesores y profesoras titulares tienen 60 años o más. En el caso de la Universidad del País Vasco es el 46,5% y alrededor del 26% en la Universidad Pública de Navarra. Esto quiere decir que si el profesorado se mantuviera constante, durante los 10 próximos años se tendrían que incorporar a nuestras universidades públicas más de 600 nuevos profesores y profesoras con un perfil investigador deseablemente alto. Esta situación, evidentemente, supone un reto, pero también nos da la oportunidad de incorporar y consolidar nuevos y nuevas investigadoras en nuestras universidades. Incorporaciones que pueden suponer un gran paso adelante en materia de competitividad científica si, como decíamos, su nivel investigador es alto. Porque no tenemos duda de que nuestras universidades desean mantenerse como actores principales de la actividad investigadora. Eta zorionez, tokiko talentu poltsa ona daukagu. Bai gure herriaren mugen barruan, baita kanpoan ere. Eta horrek ziurrenik gauzak erraztuko ditu. Baina munduko gainerako ikertzaileak ere kontuan hartu behar dira. Izan ere, Candelak eta Mas Colellek dioten moduan,. Talentua erakartzeko edozein programak hautagaiaren nazionalitatearekiko itsu izan behar du. Hala ere, logikoa dirudi pentsatzea, herriarekin lotura emozionala, familiarra edo dena delakoa duten ikertzaileengan eragin handiagoa izango duela. Baina alde horretatik emaitza ona lortzeko, pizgarrien kanpo programak funtsezkoak dira. Europakoak, estatukoak edo autonomikoak izan. Beraz, oso garrantzitsua da ATRAE bezaleko programen finantzaketan egiten diren hobekuntzekin jarraitu eta Next Generation edo antzeko beste edozein funtsen dependentziatik urruti mantentzea. Zuzena ala zeharkakoa izan. Izan ere, funtsak amaitu egiten dira, baina ikerketa ez. Horregatik guztiagatik aurkeztutako legez besteko proposamena babestuko dugu, jakina. Baina PSOEko jaun-andreok lehen ere esan dizuete, enegarren aldiz errepikatzen dizuet nik, zuek zarete gobernuko alderdi nagusia. Beraz, utzi zuen buruei gauzak eskatzeari eta egin itzazue zuzenean. Besterik ez, mila esker. Muchas gracias, señora Fullaondo. Por el Grupo Parlamentario Junts per Catalunya tiene la palabra el senyor Pagès i Massó.